Lehenik esker ona adierazi nahi diogu Koldo Mitxelena zenari, beti egin zigulako harrera ezin hobea eta emandako laguntzagatik. Eskerrak baita ere, hirugarren biltzar honen antolatzaileei, eta Koldo Mitxelenaren eta haren jarraitzaileen bereziki Ibon Sarasolaren OEH referentzia nagusia izan dugulako lan batzuetan. Egungo hiztegigintzarako kolokazioaren kontzeptua azpimarratu nahi dugu, batez ere hizkuntzaren ikaskuntzan, irakaskuntzan eta abar eragina handia izan dezakeelako. Gure ekarpentxo hau ikerketa hildo batean kokatzen da, eta hitzaldi honetan nahi genuke hitz askotan gertatu den aldaketa adibide batzuen bidez erakutsi, gero ondoren ezaugarri batzuk eta gero gogeta batzuk proposatu. Guk 8 hitzeko lagin bat erabili dugu, 8 hitz, adierazpen ageri-agerian, arazo, arrakasta, aukera, babes, baldintza, istilu. Eta orduan horiekin sortutako kolokazioak konparatu ditugu OEH-ko adibideekin. OEH erabili dugu formatu digitala. Orduan, hitz horiek eta beste asko, noski, hizkuntza estandarrean erabilia dira eta beraz kazetaritzan. Erabili ditugun korpusak bi izan dira batez ere, lexikoaren behatokia eta ereduzko prosa dinamikoa. Eta bakarrik 5 esalditik gorako kolokazioak, kombinazioak hartu ditugu kontuan. Noski, idatzizko erabileraren korpusak dira gehiago, asko hizkuntzaren apaino. Orain utziko diote azaltzen. Kolokazioen bilakaera dituko garela garbi utzi beharko dugu kolokazio hitzak hemen ez daukala zer ikusirik asteburuko jarduerekin edo horrela, eta guk kolokazioak nola ulertzen ditugun azalduko dugu. Lehenengo eta behin onartuko dugu azpikategorien bidez azal daitezkenak ez direla kolokazioak, adibide batean hobeto, txakurra bete egintzen edo galako zerbait edo bete aditzaren joskera adiera honekin ez litzateke izango gure aztergaia, ez litzateke izango kolokazioa, azken finean azpikategoria baten bidez azaltzen dugulako. Nahiko da biziduna izatea, bete ahal izateko edo lako zerbait. Horrek ez du esan nahi noski, bete horren joskera aztertu behar ez denik, baina izango litzake erabateko sintaxi askea. Agindua bete aldiz ezkenuke azalduko azpikategoria baten bidez. Zerbait zorrotzago beharko genuke. Zerbait zorrotzago behar dugu, hain zuzen ere agindua bete bai eta erregua bete, bazuek pentsatu nola ikusten duzuen, baina behintzat bitxia da, edo ez da agindua bete bezain arrunta. Geure kompetentzian bertan oinarrituta hasierako konizio hipotesi bat edo bota bat nahi dugu laborategiko saioetan pendetan egiaztatu beharko litzatekena. Hauxe da laborategiko saioa. Saio batean egin genezakena, baina gure hipotesia. Euskaldun batik galdetzen baldin bazaio, zerekin azaltzen den berez xamarra edo maila batekoa den uxatu aditza, ezagutzen dutenek behintzat, erraz erantzungo dute, zalantza bezalako izenekin azaltzen dela, da, ahaztura ez dakit bururatuko litzaieken ere, baina esaten baldin bazaia esango lukete ez dakipa, ahaztura. Orduan, zalantza ahaztura berizketa gutxieneko bat edukiko genuke hor. Beti ere biak izen psikologikoak diela. Eta sakoneko sakonki, zina hitzekin edo izenekin, azaltzen diren galdetuta, jarduera intelektualekoa ditzen artean, berehala emango luke, hiztunak,
ezkerraldean ontzat emango lituzkeren, bururatu egingo litzaizkieken sakonki ikertu, sakon ikertu, ikerketa sakona, sakoneko ikerketa, da besteak, hortxe, bereizketa baten ikur, sakon idatzi, ez dakit esan daiteken idazketa sakona ere ez dakit, edo behintzat ez dira besteak bezain arruntak. Susmoa dakagu, ez liatekela hain azkarrak izango erantzunak, hori neurtu beharko litzatekela bareteiko saio batean, ez liateke hain azkarrak izango edo ez legokela erantzunik, behar da, alderantzizko konizio bideari eusten balin badiogu, alegia, zalantza izena, ematen balin badiogu, usatu aditza ezagutzen duen iztun bati, baina zalantza izena ematen balin badiogu, ez dakit erantzungo luken, edo gure hipotesi horretan behintzat beranduago emango luke. Kostata emango luke zalantza zerekin askoz ere aditz gehiago daudelako eta zalantzatik abiatuta uxatura ez da inderraz. Iristen da, baina ez da inderraz. Edo berdin, ikerketa ikertu horretatik abiatuta sakoneko sakonki horretan. Hau da, bide horrek ez luke bat egingo konizio zera horrekin. Konizio eta prominentziaren ikuspegi horretan, prominentzia, instituzionalizazioa eta aipatzen dira, hor zehar, bide horretan, esan liteke, bide horretan, eta ikuspegi horretatik, usatu eta sakon direla nagusi, eta zalantza eta ikerketa menpeko. Badakigu, jakina, hizkuntzala hitza formalean usatu eta ikerketa edekertu direla egitura buru, baina hemen konizio eta prominentziaren ikuspegi horretan oinarrituta usatu eta sakoneko batean burua dena, sintaxi formalean burua dena, eta bestean burua ez dena. Usatu eta sakoneko hartu beharko liateke abia puntu. Eta nola doala sintaxi azpikategoriak, baina finagoak diren klase lexikoak. Finkatu beharko lirateke, zalantza eta anztura bereizializateko. Adibidez, garbirago, esangura desberdinak dituztera, baina biak izango lirateke psikologikoak, edo azpikategoria batean, hori baino zerbait zorrozago. Beharko genuke berdin ikerketa, ikertu eta idatzi. Fraseologia edo hor inguruan dagoen korronte batean, usatu eta sakoneko abia puntu, oiek oinarriak direla, esaten da, eta oinarri oiek beste osagaiaren arabera aldatzen direla, edo beste osagaiaren arabera aldatzen dutela esangura, hori esaten da. Eta gero, zalantzak eta ez txoriak, hau da, zalantzak usatu eta txoriak usatu, garbi dago, nahiko desberdina dela, eta ikertu, eta ez, adibidez, aurkitu, sakonean aurkitu, nun aurkitu. Beste, osagai horiek ordun kolokatutzat hartzen dira, eta klase lexikoetan sailkatzeko aleginetan ibiltzen dira korronte honetakoak. Honelako gauzak egiten dituzte, zalantzak, onak ez dien, sentipenak, adierazten dituzten, izen psikologikoak, aurkitu, jarduera fisiko edo psikologikoko aditzak, ondorioak, ekarritzaketenak. Tankera horretako klase lexikoak egiten dituzte eta benetan funtzionatzen dute. Hala ere badira gauzak beste norabidean ulertzeko. Ulertzeko moduak. Iaia matematika formalera jota, funtzio, zalantza, ezabatu, berdin, usatu, bezalakoak egiten dituzte beste batzuk, eta bai, ezabatu bezalako funtzio lexikoak ezartzen zaizkio zalantza bezalako izenei zalantza usatu lortzeko. Ikusi hau iaia itzulpen automatikoko jarduera bat izan daitekela. Hortxe daukazue, hor zehar biografia, hemen denboragatik aipatuko ez dudana. Bi modu osagarri dira horiek eta egia esan fraseologia lan jakin baten helburuaren arabera aukera daiteke bata ala bestea.
guk hizkuntza orokorrean gertatu diren aldaketa zabal batzuen berri eman nahi dugu, eta korpus idatzietan eta batez ere komunikabideetan aztertuko ditugu gauza horiek. Orduan, egokiago iritzi diogu, klase lexiko jakin batzuetan, edo klase lexiko jakin batean, erabilera maiztasun handia duten kolokatu batzuk aukeratu. Hau da, kolokatuetatik abiatuko gara, hain zuzen ere aukera baldintza murrizketa oso ikur onak izango dielako informabideetan. Eta aukera hartu eman edo eman bezalakoak ez liateke izango informabideen ikurra edo informabideen esparrua definituko luketen aditzak. Eta kolokatuak hartu eta kolokatu bakoitzari ezarri zaion oinarri aldaketa aztertuko genuke orduan. Eta bukatzeko, nore zatitxua bukatzeko alegia, hau bagenuen funtzio aukera, hau izango da, aztertuko dugun bat, helarazi funtzioa eta eman lortuko genu, eta horretaz gain, besteaz gain, egun badaukagu funtzioa aukera ezabatu zapuztu, eta zapuztu azaldu zaigu, gure lanean, aukera eman helarazi, aukera zapuztu ezabatu, bezalako zabalkundeen aldaketen berri ematea dugu azkeneko helburua hemen. Beraz, kolokazioaren konzeptua azaldu ondoren, adibidetara joango gara, eta orduan, 8 hitz dira, eta lehenengo zein kolokazio ematen dituzten, oro har, bai korpusetan ageri direnak eta baita OEH-en. Hori egingo dugu, eta gero ondoren, horietatik zein ez dauden OEH-en eta zein badauden. Hori da egingo duguna, hitz ez hitz. Orduan, adierazpen. Adierazpen argi, hau dira korpusetan bilduak daudenak eta beraz batzuk OEH-en ere, bai. Adierazpen argi, instituzional, publiko, norbaiten aldeko adierazpen argi adierazi. Parentesi artekoak dira, kopuruak dira. Esan dute, zenbat esaldi EPD-en, hau da, ereduzko prosa dinamikoan, zenbat esaldi agertzen dira. Adierazpenak egin, adierazpenak entzun, erantzun, irakurri, izan, onartu, sinatu. Orduan, horietatik guztietatik OEH-en ez dira ageri egungo 9 maiztasun handikoak. Eta aldiz, agertzen dira beste 2. Gauza bera, agerian ekin, hor ditugu agerian egon, geratu edo gelditu, izan, jarri, sarri, utzi, ageri izan, ageri da, ageri zen, agerikoa izan, agerikoa da, agerikoa zen. OEH-en horietatik ez dira ageri 3. Adibidez, agerian utzi, hain nabarmenki ugaldu dena, bai ordea 6. Ageri da klasikoak irauten du, baina agerian egon zabaldu da eta lurra jaten ari zaio. Adibidez, EPD-ko agerian dago gehienak ageridaren baliokidea dira. Arazo, hor ditugu, arazo handi, larri, nagusi, sakon, benetako arazoak aurkitu, eduki, ekarri, arazoak norbait iragin, gainditu, izan, konpondu, sortu. Arazo bihurtu, arazoi buruz hitz egin. Maiztasun aski handikoak. Horietatik 8 ez daude orotarikon, bai 7. Hurrengo hitza, arrakasta. Arrakasta gaitz, arrakasta handi, itzel, izugarri, erabateko arrakasta, arrakasta eskuratu, lortu, izan, arrakastaz egin. Horietatik 6 ez daude OEH-en, bai 3. Aukera. Aukera hitzean 3 adira desberditzen ditu euskaltzen den hiztegiak, lehenengoa da hautatzea, elekzion, opzion gutxi bera, eta 3. da okazion, oportunidad. Egun daiteke diferentziatxoa dago hor,
Eta lehenengo adieran eta bigarrenean, elkartuta, adibidez, elekzion hortan, aukera erreal, ezberdin, handi, on, politiko, txar, zabal. Eta aukera aztertu, baztertu, eduki, egin, eman, eskaini, ikusi, izan, aukera maigaini jarri, zabaldu. Hirugarren adieran, egokiera edo okazio oportunidad adieran, adibidez, aukera argi, bakar, berri, bikain, eder, egoki, ezin hobe, historiko, paregabe, polit, aukerak aprobetxatu, baliatu edo aukeraz baliatu, alferrik galdu, aurkitu, eduki, egin, aukera egon, galdu, aukerak izan, aukerak pasatzen utzi, sortu eta zapustu. Eta orduan, OEH-en ez dira ageri 32 kolokazio. Gaur erabiltzen direnak, maiztasun, niko handiz. Baina aldiz, agertzen dira 6 maiztasun handiko. Urrengo hitza, babes. Babes, handi, oso, zabal, babesa adirazi, agertu, bilatu, elkartasun eta babesa adirazi, eman, babesa eman, erakutsi, eskaini, eskatu, izan, jaso, kendu, eren babesean. OEH-en 13 falta ez daude, ez dira ageri, horiek, eta bai ordea 3. Baldintza. Baldintza bakar, berezi, berdin, duin, egoki, eskaz, gor, kaskar, hobe, jakin, nagusi, baldintza normaletan, baldintza txar, zail, zorrotz. Ezinbesteko baldintza eta gutxieneko baldintza. Baldintzak aldatu, bete, ezarri, gogortu, hobetu, jarri, onartu, salatu eta sortu. OEH-en ez dira ageri 20 kolokazio, ordea badira 5. Azken hitza, istilu. Istilu larri, da hori da gehien erabilia non nahi. Istiluak gertatu, izan, istiluetan parte hartu, istiluak piztu eta istiluak sortu. Azken dikoak. OEH-en horietatik ez dira 4 ageri, adibidez istilu larri bera, istiluetan parte hartu, piztu, sortu. Bai ordea 2, gertatu eta izan. Harein naiz, adibideak aipatzen, eta gainera formatu digitalean behar bada, pabriesko baino gutxiago ageri dira. Orduan, hau saltatu, zaugarri batzuk adieraztera pasatuko naiz. Orduan, lehenengoa eztabaiatu dugu ondoren, eta erabaki dugu kentzea, eta saltatuko dugu hori. Adierak murrizten dira. Orduan, badago abstraktizazio prozesu bat, eta adierak murritzagoak bilakatzen dira. Adibidez, adierazpenak egin kolokazioan, 3. adieran biltzen diren, hor, agertzen dira, eskotzen diren iztegiaren arabera dituen adierak, orduan, 3. adieran biltzen diren adierazpen mota jakinak biltzen ditu. Arazo, gaur egun erabiltzen da batez ere, 3. adieran, problema, eragozpenak dituen zerbait. Gero OEH-en hor esatotrako lehenagoko zer adiera normalak, hor ez dira kasik erabiltzen, gutxi erabiltzen dira, zen dute arazo gizarte, arazo kuestionan zuten badu, ez da gertzen, azkenengo euskaltzen diaren iztegian ere. Arrakasta hitza erabiltzen da, 2. adieran erabiltzen da, ez da lehenengoan erabiltzen, harrera ona. Babes zabaldu da 2. adieran, egitasmoekin ematen daio laguntza. Beste ezaugarri bat, zalantza batzuk agertzen dira oraindik finkatze prozesuan. Zata baterako agerian geratu ala gelditu, badirudin geratu, gehiago erabiltzen dena, batez ere liburuetan, eta bar. Arazoak ekarri edo sortu, sortu gehiago erabiltzen da. Arazo ez hitzegin, ala ez buruz hitzegin, zerbait gehiago, arazo ez. Gehiago arazo ez. Aukera baliatu, gehiago erabiltzen da aukeraz baliatu baino. Egidez.
babesean, lehenengoa, nahiz eta euskaltzen iztegian babespean datorren, lehenengoa gehiago erabiltzen da EPD-en, ez da otrako. Istiluak sortu gehiago erabiltzen da piztu baino. Baina, zalantzan ageri dira. Galdera horrekin adierazten dut, hipotesi bat izan daitekeela, ez dugu frogatu, gaztelaniazkoen zer bat, kalko bat izan daitekeela, adibidez, istilu larriak, grabes disturbios, izan daiteke kalkoa, babesa, apoio gisa erabiltzen da, babes oso, babesa kendu, babesa bal, eta jatorriz hibridoak dira, berriak direnez kolokazio hauek, autariko asko, orduan, euskalki desberdinetako hitz kultu ez osatuak dira. Arrakasta, ekialdekoa egin bat, ekialdekoa da, eta lortu mendebaldekoa. Arrakasta lortu. Ondorioetan, ipatu nahi dugu lehenengo, ugaldu dirala ikaragarri kolokazioak, eta batarako 8 hitzetan guk 85 kolokazio berri kopurutu ditugu. Orduan aldatzen dute pixka bat eta eraberritzen euskararen hiztegia. Orduan, ugaltze horren ondorio bat da estandarra indartu dela. Pixkate, kolokazio berriak tradiziotik pixkate aldendu dira eta gero estandarra indartu da. Gero, OEH-ko, esan dugu, OEH-ko asko desagertze bidean daude, adierazpenekikoak, batzuk ez dira agiri EPD, adierazpena agertu, eta badator euskaltzen den hiztegian, baina ez da EPD-na apenas agertzen, ez da agertzen, eta adibide gutxikoa dira beste batzuk, kestu eta euskaltzen hiztegian datosenak. Orduan, eta hor txertzen ditugunak. Baita ere arazorekiko batzuk, erabilgarriak dira arazoetan ibili, arazoak erabilia eman, arazoak ipine da, baina kontua ez direla, adibiderik ez dagoela EPD-en. Orduan, ez du zanei, ez dinik erabiltzen, baina egun arazoak ekarri, arrakastarekikoak, OEH-en ez da ageri, ez dut, arrakasta lortu egun hain erabilia. Bai, ageri da, arrakasta bildu, baina egun arrakasta bilduren ordez, arrakasta lortu erabiltzen dago aldean. Hala ere, labilgarria da noski, arrakasta bildu. Gero, euskaltzen den hiztegian alegina handia dago, gure ustez, egungo kolokazioak onartzeko, maiztasun handiko asko sartzen ditu, beste batzuk ez, bakigu, bizpairu adibide bakarrik jarri daitezkeela, eta adiera bakoitzeko, bizpairu adibide eta bar. Hala ere guk espero dituen batzuk, ez dira agertzen, eta otrako adierazpenak egin, agerian utzi, eta arazoak sortu arrakasta lortu, gera hon, babesa iaso, baldintza egoki, eta gutxieneko baldintza, iztiluak sortu, eta hor. Onartzen dugu ala ere, elegin handia egin dela, egungo kolokazio erabiliak sartzeko. Eta bukatzeko, berritzearen arrazoi batzuk aipatuko ditugu, ez dugu zehaztu gehiago, premia berritaratzeko alegina, estandarizazioa bultzatzea, tradizio idatziaren galera partziala ezagutza ezaz, eta edabideen eragina. Balorazio orokor moduan, behintzat oso orokor gisa, orokorki, aitortu behar dela uste dut, inguruko hizkuntza nagusiekin berdintzeko alegin bat, tradiziozko asko gal litezke, baina gariz gaude, berreskuratzeko, berpisteko, literaturan erabiltzeko, eta bar. Eta beste gabe, bibliografia bat hartzen dugu hor, eta behar bada pasatu gara. Ederki. Esker mila, Xabier eta Juan Carlos, eta orain galderari badago, hori da momentua, eta aukera. Bai.
Bai, bueno, mila esker txostenagatik lehen da bizi, hasieran aipatu zuen helburuak zein diren, orain ondorioetan ere berriro noskia agertu da, nolazbait esan funtzio praktikoa edo horrela deitu albaldin badut. Ez da nirea, baina badaude gauza pila bat uste dute bat zeuden eta besteen interesetako ere zera izan litezkenak. Nik galdetu nahiko nizuekena, izuzen ere nire alderantz gauzak ekarriaz lirateke ia saiatu zareten edo asmori baduzuen hor nolazpai kronologiak sartzeko. Badago bat eta da noski zera orotarikoak erabiltzen duen, ez duen erabiltzen, ez duen sartzen, suposatzen sartzen ez denean, suposatu edo bentsat, susmatu liteke aski berria delako izan litekela, baino agian ez. Eta nolazpait delako EPD-ren bitartez eta edo horren inguruan egin diren bestelako inventuen bitartez baleoak batez ere aski berri ematen duten horiekin pixka bat atzerantzera matea gauzak, zer dute kontu bat da eta garrantzitsua zeraren orotarikoaren lekukotasuna, baina agian volumena hain da handia, 20. mendekoa aurreko guztiaren aurka jarrita nolazpait non interesgarri izango litzateken oraindik gauza zehatzak izatea. Esan nahi dut gauzak azkarrago bezala doaz eta gaur egun bastakin 1977 askori prehistoria iruditzen zaigu eta duela 10 urte hori zen ez prehistoria baizik eta gaur egungo historia hasten zen urtea, ezta? Quintanaren hiztegia eta Mujikarena, eta horlako beste zenbait gauzakin. Orduan, azkenengo, bastak izzer esan, baina 30 urtetan eman dezagun, behar bada, abiada handia izan da beste kontu batzutan ere, eta hemen ere agian horrelakorik egon litekelako, ez. Berriro ere badio zuen interes nagusia agian, beste batzuk izan litezkela, baina filologo, nolazbait, obedientzia hartxiko garen ontzat ere, aski mesedegarri izango liratekelako delako kronologia horiek. Kontuan hartuko dugu zure, egia esan ez dugu denporarik hartu horretarako, baina interesgarria da noiz danik sortu diren hauek eta pixka datatzea. Kontuan hartuko dugu zure. Egia esan behar bada hizkuntzelari historiko batek eska dezakien denbora zehaztasun horrekin ez dut uste oraingo ze planteatuta daukagunik ez. Gehiago aldaketa eta bende bat gora bera, bendi erdi bat gora bera. Baina gure helburu zehatzetan ez dago denbora neurtzea. Ikusten dut egia da. Zuentzat historikoentzat. Baita esategatik, ulertzen dut. Ez daukagu horrela zehatz-mehatza planteatuta. Baina aldela, beste datuak plazatzen ditugunean, denbora zapenik ematen bali badugu, bai. Ederki, beste alderarik? Besterik ez badago, orain pausa egingo dugu, bazkaltzeko, eta gero horitu 3:30 hasiko garela berriz ere, Blanca Urgell irakaslearen txostenarekin. Gero arte.